Kaixo, Olatz eta Nora gera, Montalberte Institutotik, Zarauztik, erakutsi behar dizuegu nola egin Espainietako mikropigmentazio bat. Fil osmotikoz ondo babesturiko mahai batean, produktu eta tresna hauek edukiko ditugu. Mikropigmentagailu bat, botatzeko estalkiez babestua, dermografo eta aplikagailu bat, kasu honetan, 3 eta 5 puntako aplikagailuak erabiliko ditugu. Hauek urdina eta beltza izango dilerarik. Pigmentoak, estikak, pigmentoa edukitzeko eraztuna, pipetak, erretilua. Bastoitxoak, ur destilatuan bustitako kotoia. Lubrifikatzailea, pigmentu garbitzailea eta finkatzailea. Simulatzailea eta gomazko ezpainak. Teknikariak txapeltxo, aho babesle eta eskularruez babestua egon behar du. Benetako mikropigmentazio bat izango balitz, bezeroa botatzeko oinetako, txano eta durzapi edo abero batez babestuko genuke. Eremuaren aurre garbiketa. Aldez aurreko diseinua estikarekin eta aldez aurretik aukeratutako pigmentoaz. Dermografoan, 3 puntako orratzaz baliaturik, erreferentzia marra egingo dugu azkar kentzeko pigmento organiko batekin. Eremuaren garbiketa produktu zehatz batekin. Dermografoa 45 gradutara mantenduaz, profila maniobra egingo zaio aukeratutako pigmentuarekin eta hau izango da hemendik aurrera erabiliko duguna. Teknika joan etorriko mugimendu motzetan datza, ezpainen inguruari volumena emateko. Norabidea kontralateraletik homolateralera izango da. Lehendabizi goiko ezpaina eginaz eta gero beheko ezpaina. Eremu garbiketa. Difuminazio teknikarako 5 puntako orratza ipini dermografoan. Azalaren gainean izena duen difuminazio teknika erabiliko da lehenbizi. Sare moduko bat egitean datza eta ezpainaren barrukaldera difuminatu. Lehen bezala, norabidea kontralateraletik homolateralera joango da. Eremuaren garbiketa. Difuminazioaren bigarren teknikari ekortze teknika deitzen zaio, eta marratxo erdi horizontalak egitean datza. Hauek desagertu arte. Teknikoruntz ekarriko da dermografoa ezpainaren ezker aldea margotzeko eta urrutiratu eskubi aldearentzat. Eremua garbitu eta pigmentu fijatzaile bat jarri. Behar izan ez gero, azken zuzenketa eta tratamenduko azken balorazioa. Bukatzeko orratz guztiak ontzi espezifiko batetara botako ditugu. Materialaren prestakuntza, teknikaria eta modeloaren prestakuntza, aurre diseinua, 3 puntako orratza nola jarri, erreferentzi marra egin, ingurua marraztu, 5 puntako orratza nola jarri, difuminaketa, azalaren gainean, difuminaketa iraungintzea, azken emaitza.